Haurtzaroan, jaten itzelaik gauaz, iuntxean, sorgo baterat, eta bela jaren bila, behiak bazkatzeko. Eta hogatxoekin jaten itzen, eta hogatxoen gainean, bakarri nintzen, jaten itzen, eta guztien duen behitea, aurra nintzelaik. Eta hogatxoen gainean, bela jaren manan nuelaik, etzaten itzen, eta so egiten nuen zerura. Eta hori ikusten nuen, zerbait ebena ezin mugatua, zerbait horro horzegon, horro horzegon, lehen gainean. Eta ez da besterik, ez da itzik erateko horro, horro horro da. Hora hauzaroan gero. Gero filosofia eginez, sartzen hau zira, bestitzen alduzu itzekin, zerbait zure bakutik ateratzen alduzu, esaten alduzu, horroren gainean, horroren gainean, horro gau gutxi esaten alduzu, eta ejadoia horro mugagabekoa. Han behit egitea, tekinik ostiko bat ematea, zerbait ezin komprenitu gauzati, horro ezin komprenitua da.